Hori gatoz, ja urtebete hasi ginenetik, eta bueno, nire aldetik behintza ja pixka santuneko ere bai sentitzen naiz, eta hasian ez genekien ager, honek bueno, planteamenduak sentzua zeukan edo ez, baina bueno, poliki eta batez ere, eta azpin barratuko dugu eten gabe, pausokideen babesa eta engaiamenduarekin, ba, bueno, uste dugu iritsi gara nola bai, epe ertaineko plan, mamitxu eta egin korbat formulatzera.